Guztietako mailako ikaslea eta aurten galeria arte galeria egin dugu. Galeria lantzeko hainbat eskultura egitu eta museo bat zara gu egin eta sartzen gora eta hau zaila ikusitu. Espero gustatzea eta disfrutatzea. Orain, koloretazko eskulturak egin ditugu bai. Koloretazko eskulturak egiteko erabil dugu koloretazko kartulina, laizak eta kola, forma desberdinak. Atzoko dituzte bat ezberdin eskultura bat egiteko adibidez. Atzezu nahi zuten koloreko kartulinak eta ikudezu brodilak egin zen modu. Eta hau adibezu nahi ditzen. Eta hori gaio egin dena egin izan jakin dugu. Adibidez hau, eskulturaren moldua. Eta hau komezan goitia. Eta hau ere bolioa. Kola, gureizteak, papel eta kartulina. Bakoitzak bere kaxakleko bere guraizekin forma bitxiak intzitu eta bakoitzari bere kaja propioa da zitzaion. Gero, kaja batean sentimendu hon bat eta beste antxeak sartu zuen. Eta guzti hori egin eta gero, bakoitzak iranburu bat jartzen joan, bidezan, ugaltu duzu. Kartulina txuriretzarekin egin da daude, latente mantentzen dira. Ikusiko duten eskultura hauek, kartulina zein dugu, kartulina eta kartulina horrekin beti itezun nahi dituzun forma. Eskultura hauek, kolarekin eginik daude eta kartulina txuriretzarekin. Hori izan gulari adibidez da, iradenak eta maiterekin dagoa da. Zidorreko lana izan zen bigarren dimentsioko artelak egitea. Kartulina txuriz, beltza eta kola eta papele berezitzen daude. Lehenengo, kartulinak beta ari gero. Eta moztu ondoren, kartulina txuri hartu gero. Eta gainetik pegatu ondoren, ikusten duzu espazio hori bat sortu duzula. Eta pegatzen ez du beste da guztia eta kartulina beltzak mantzian dago txurio. Eta ematen duzu eta sobratu dira bezaletan dituzun moztu, pegatu nahi dituzun zua izan duzu. Eskulturei buruz gauza esplikazio eta hien bat txilatatu izan. Txikideri asko zitzaion iribeltzea margotzea, eta hotezari espazioa betetzea. Adibidez, eskulturetan ez dela begiratu behar objektua beratu arziala barneko gutxuna. Eta adibidez, txikia zanean, ondartan esaten dute horretzekula zuloa eta bera esaten zela barrua betetzea. Orain bai ikastera txilatatu izan buruz, gure hainbat museotara eta adibidez, Txantemo eta Mugure. Gugen jemerako bidenean, gia kontraitzen zela, esan zigun familia ditugun batek, artelanak erostera bakiztuela lagun jema egitea Hiru Google Gen daude munduan, bat Nueva York, beste Italia eta beste bat Bilboa. Bilbokoa orain handiena dela, hemendik dute batzutara bat handiagoa dago. Abu Dhabi, hiru aldiz handiagoa. Bai, eskultura hauetan joku bat dago dara. Joku hau bertiratu eta paretetan aurkitu. Adibidez. Hau, dago. Berriro? Bueno, Hau hemen dago. eta horrela eskultura guzti.
ikusi.